Kaixo, aste honetako adierazle ekonomiko garrantzitsuenak errepasatuko ditugu. Hau, aste ekonomia da. Apirilean, Euskaditik atzerrira esportatutako ondasunek urte arteko 2,3ko jaitsiera izan zuten. Aurreko hileko gorakadaren ondoren. Produktu energetikoen zein ez energetikoen kanpo eskaria ahuldu egin zen. Etxebizitza eskariak aldiz indar handiagoa erakusten du. Etxebizitzen gaineko hipoteken sinadurak urte arteko 6,5 egin zuen gora. 1789 eragiketetara iritsiz. 3 hilabetez beheraka ibili ondoren. Azkenik, zerbitzuen sektoreak bere sendotasuna berresten du. Apirilean negozio zifran urte arteko 11,1ko hazkundea eta enpleguan 1,4ko igoera erregistratuz. Horrek ekonomia osoan duen garrantzia indartzen du. Hurrengora arte.